Ilaski, Esan. aurkaskoen artean, antropologoa ere bazaitugu. Bai. Bai. Aurrekoan irakurri bainion, antropologo bati, egungo jendartean edo, armarik boteretsuenetakoa dela populismoa, zuen. Boteretsu eta arriskutsua aldi berean zion, noren eskutan eta nola erabilita izan ditekelako. Bale, ados, egon naiteke. Kezkatu ninduen horrek, lasaitzen nagoen gauza bakarra da, gure publiko zoragarria, benetan, mila esker, gauero gurean izateagatik. Eta nola ez, Ilaski Serrano aurkezle zoragarria gurean izateagatik beste txalabero bat, benetan. Eta aztu gabe, gure lehiakide zoragarria, jasa, aroan. Niko eta legide, aroan da kartelen, Naiara eta Mene. Zurea ez da izan populismo ariketa bat, Ba ez da, argi gera da illa. Gabon denoi. Baina asko zebeto lan erabilita eta ez kontrara. Kontrara erabiletarako. Claro. Niko, esango zenuke miluze dela azken mendean egin den telebista saiorik onena? Bueno, hor goran ez. Niko, erabili populismoa. Begira, hortan, Niko, populista ez da izango. Hori inork ez da izango. Niko hori buruz, zer moduz dikote? Oso guztua. Baina hori ez da populismoa izan, hori izan da egia. Oso guztua, egon gotzarete. 8 saio, 2.450 euro. Datu oso onak dira, Zer daukagu hobetzeko, Leire, benetan? Finala igual. Baina esango nuke Finalme, bai. Eta batez ere, aritzarete finalak jokatu eta jokatu eta jokatu. Bizilagunei galdetuzkero esango lukete. Hobetzeko, igual, sokatirara ematean atzera gera daitezela edo. Ez daukatzu horretarako zuek batere asmorik? Ikusi igual pixkat. Baita, pintzeko. Begira, pistak ematen ari gara, herri hoi ondo dago. Interesgarri jarri da kontua. Gainontzean, zaipatu dugu, ikasketetan zertan ari zareten, Erasmusan nora. Pilota, Niko? Zer daukagu, erabat utzita horre? Bai, esan erabat utzita. Karrerak inda zaila dan aldi beren ikia eta hoxe. Bai, ez ema denporatan ibilizera, pilotan... LH lautio, ez da izemat urte dien, baina pilo bat. Umetarik orain arte. Bai. Eta noiz bait horrela jauzitxoa emateko zorian? Ez. Oso urrun edo? Gertu ez, baina bueno. Non aritzen zinen, atzean aurrean? Atzelari gehien bat. Ados? Baina bueno, ondo pasatzen ondo eda, importantea, así que gustu. Kirol oso politxea pilotia, bai. Politena, orain populismo bat. Politena mundu! Leire, zu berriz, aritzen zara? Nei, kirola... Ez duzu maite? Ez. Bat ere? Euskal Dantza egiten nuen. Eta hori ere umetatik, aipatu zenuen? Bai. Eta utzi berri izan zenuen ikasketak tarteko edo? Bai, unibertsitateagatik baita ere. Pina da ba, Bai. Txikira gerora mantendu edo, zein zen, horrela dantzen artean, gustokoena? Ez dakit, banangoa igual. Banangoa. Zakua irabaziko zenute, Nikok horrela sotamano bat eta Leirek banangoa, sinatuko dugu hori? Venga, vale. Zakua irabazita, Zakua irabazita! Bai. Zakua irabazita, landari bai. Sorte ondo ikotea. Ondo. Naroa eta Karmel ez moduz? Ondo, gogoekin. Ondo. Bigarren eguna? Bai. Hobeto, Naroa? Bai, lasai. Ondo, Karmel aurrekotik, zer? Ikasi duzu eta aurrekoen miluze etorri eta zerekin geratu zarete? Esperientziak asko erakutxo. Bai, saio bakarrean, pentsa. Neikoa. Ondo, ia finaltxuet eta dirutxue lortu, hori izaten da batzutan, dirua lortu, amets txikiren bat betetzeko. Naroa, lagunen bat dako zuie Txilen? Bai, udan Txila jonda lagun bat, eta bere bisita. Baina berak nahi eta joan da, eta hori? Bai, Erasmus. Ez du biali bai. Bale, ados. Eta dirua portxue lortuta, bisita bat. A ber. Txilen non dau? Amerika. Non dau, bera, Txilen. 30 puntu, hori guztau zaiko, ondo. Bai, txalo. Iak eta modura jarrita. Aurkezle hauekin ez dago jakiterik, Hiriburuan edo beste lekuren Bai, baten? Santiagon. Bai, Santiago, ondo. Eta asmo duzue joan eta egon alditxa egitea, behin Hori, Vale. Bueno, Karmele, gaur ze intentzioarekin, zatozte, dirua lortzen hasi? Bai, a ber finala jatze gehan hori da. Ondo, ederto. Ezarrita daukazu horrela kopuru bat, gutxienez behar dugu hainbeste? Ba, bintzat, minimo, bakointzatak 1000 bai, no? 2000 behar ditugu? Bai. Bale. Batozezkigu 2000 momentuz. Ondo, Hori da? bai. Bala nien azteko presto duen. Ongi etorri zuek. Naiara eta Mane, Gabon ongi etorri zer moduz? Ondo, urduri. Bueno, lasai. Ondo eta urduri, oso oiko egoera lehiakiden artean. Nondiz datoz, Naiara? Ni Hernialetik. Eta zu, Mane? Tolosa. Bueno. Populismoa berriz ere, hau egin berako. Eta elkartu gara non?
Eskolan. Ados, ikaskideak zarete? Hoi da. Kuadrillako. Bai, kuadriako. Vale, izenik badu kuadrillak? Zentzube. Zer daude, beste kuadrillako batzuk publikoan? Begira, bueno. Eta izenik ezin da esan? Bai, esan du. Ah, nola? Zentzube. Zentzube, ados. Baina zentzudunak ere izango zarete, pizka bat, espero. Denak ez baino gu bai. No, bereiek ez. Orain azarretu ingo dira kuadrilla bat. Nork ekarri du nor, nola izan da dau? Hasi ginen hasieran aplikazion, eta gero brometan hasi ginen kuadriako etzibuela sinisten etorko ginela, eta azkenean gaude. Eta hementxe gaude, baita ere gero. Oso ondo, nahi araze ikasten? Pedagogia. Pedagogia eta atzerrian. Bai. Burgosen ari zara? Bai. Amane berriz? Ade, Donosti. Ados, bikain. Eta asmoa, takua irabaziz gero? Portaventura jutea. Hori, baizu, umen saioan, saria hori izatena. Jode, naztu gara belaun aldiz, orain. Baina asmoa hori da. Bai, viajen bato. Zue bakarrik edo zentzubeko kuadrilla guztia? Hoi pentsatuko dugu. Bueno, ona etorri direnak, bai, ez da, zema etorri dira, kopurua? Zema zari kuadrillekuek? 12. Bat, bi, hiru, lau, bost, seiz, baina, orain denak, ez da kuadrilla, bai, portantzua gazateko. Animo bikote, zorte ondo pasa, eh? Kerrik asko. Portaventura badaudan antzat, eh? Bai, ez da? Miluzeko sakuan gaur, 27.000 eta €1. Ia banatzen dugun, nahi aramane. Txalon, Este populismo bizka bat. Barkatu. Publikoa, Tolosaldea, Deba, Ondarroa, eta segura Miguel Gorri baita beste. Ia banatzen dugun, zer, ondo bai? Bai. Ia banatzen dugun merezi duzue. Noski. Ondo, nahi aramane, basauek hasi lanien, kartak banatzen, zeuentzat, zer nahi zui, ikusi makusi? Ikusi makusi. Potokumen, ikusi makusi. Niko eta lehidentzat? Tribuna. Tribuaren berbak, Naroa eta Carmele bertxota. Bai. Ondo afalduta, Niko Leire. Bai. Goze? Ez. Ubeto. Niko gaipatu du noizbait gehitxo janda etorri eta ez dela lixerik eta egitea eta miluzen aritzea ez da bateragarria. Orden ondo datoz, zeurek. Harin, hori da. Gu janari betetako taula batekin gatozelako, Niko Leire. Sinonimoak, denpora. Garbantzua. Txitxirioa. Burina. Mantekadoa. Garbantzua. Txitxirioa. Burina. Burra. Entxalada. Buzkantza. Garbantzua. Txitxirioa. Burina. Burra. Entxalada. Gatzatua. Garbantzua. Txitxirioa. Burina. Burra. Entxalada. Gatzozpina. Mamia. Gatzatua. Izozkia. Lutxarbia. Garbantzua. Txitxirioa. Burina. Burra. Entxalada. Gatzatua. Garbantzua. Txitxirioa. Burina. Burra. Entxalada. Gatzozpina. Mamia. Gatzatua. Izozkia. Buzkantza. Garbantzua. Txitxirio. Mantekaude. Bai. Buzkantza dolkia. Bai. Eta mamia nola esaten den argi geratu da, publikoan ere zaleak ditugu antza. 10 puntu uniko zaleak. Mamia, gatzatua! Gatzatua! Hauek ere lehiatu egin nahi, noski. Ondo. Naroa, Carmele, aukeran, mendia, ondartza? Horrena mendia eta ondartza. Eta erreka? Ez. Fresko, erreka, Ba, txirritatxo erreka zalea dantza. Eta errekari bertxo? Hemen txaitzak eta oinak. Egun batzuetan hau beroa. Errazena baina atzean onena erreka batera joan. Eta sua kiskaltzea. Uretara salto dena bistan. Aurrea eta atzea. Plazerrutxa da bero denean. Larru bizi baina atzea. No!
Foto txikiak, baina ondo? Da ganora zabeztut eta. Bai. Ikusi egingo dugu, bertsuek zer dakarren. Oso ondo, 2, 6, 60 puntu, haukazuek. Nahi hori tomane, zukaldien da moldatzen zarete? Bueno, saiatze beha. Ondo, espezialitatea bakoitzana? Nik ez daukete. Bapez. Saiatzen nahi baina gutxi. Aman ez zer rolan gozo prestatzen zune? Makarriak. Bueno, makarrietarako badaukagu ikusi batetik sortzira didanok. Kollara bat, eltze bat, zartagin bat, 2 kollara, 2 zartagin, 3 kollara, 4 eltze, 3 eltze. Kollara bat. Bat. 2 kollara, nahiera. 4. 3 kollara. 6. Zartagin bat. 3. 2 zartagin. 5. 4 eltze. 8. 3 eltze. 8. Eltze bat. 2. Kollara bat. Bat. 2 kollara. 3. 3 kollara. 4. Zartagin bat, amane. 2. 2 zartagin. 6. 4 eltze. 7. 3 eltze. 8. Eltze bat. 2. Kollara bat. Bat. 2 kollara. 4. 3 kollara. 6. Zartagin bat. 3. Epa! 2 zartagin. 5. Aupa! Nabaritu, Ondo. Sukaldean saiatuak bazaretela, Naiara mane, 1 puntu! Atzea zera! Niko eta Leire, puntu gozez. Gutxi afaldu duguta. Ia bai mintzio batzuekin, Nahora Karmele bestaldean. Leku hartu, aurrena hori da. Aguazen lehenbiziko errondara. Debora. Kafia, te, kafia. Kafea? Banatu kafia, zerbitzatu kafia. Aurrena? Kafia in. Prestatu. Prestatu in. Iriki, kantiplora, boteia. Roska. Pote bat iriki. Ura edan. Ura. Ez da ura. Igual beste... zer da hori? Kantinplora. Boteia. Ez. Boteia. Ez. Jarra, pitxarra. Kafia. Oso hotz. Hotz? Sua. Ez. Iturria. Ez. Lavabo. Jateko janari. Sukaldatu. Zerbitzat. Zer da? Telebista. Atia. Sukaldia. 3. Guau. Estatua. Museo baten argazkiatea estatua bati. Nor da bestea? Argazkilaria, artista. Turista batek. Turista batek estatuari. Bai, eta? Eta, roska, zer da? Ireki, boteia ireki. Lentejak, potasia. Hartu lekuek, ez. Baina zigarratza dala, edo? Ez dakit, bai, aurna jaso. Bai, limoi ondo bat behar genuen. Limoi zukua egiten ari zen. Limoi ondoa landatura iritsi aurretik. Ondo, kafi eta estatua bai. Berroina puntu! Nahora Karmele, ez zalea zarete, imintzioak eta... Bueno, saiatzera. Bai, hartu lekua mesedez. Nahiara taman beste aldean. Kuadrilakoak isilik, mesedez. Bai, ondo gaude? Demora. Apa, Naroa. Zer da, bai. Txorie. Ez. Ez. Zaida. Ondo ari da, Bota. Zer da? Aitzen aitzea. Ez. Hilda. Ez. Mareatuta eguzkiakin. Haua, Ezki hartzen. Bai, zer da? Bigarrena. Zertzen nahi? Ilea. Kizkurra. Ondulatua. Zer egin du? Ila moztuztu. Ila kizkurtu. Bai. Aia. Bizikletan. Ez. Zaldin. Autobusen. Ez. Sartzea. Trenen. Taxi, Ez. Ia, non gaude? Motoa. Ez. Dirue, bai. Non gaude? Ni ez da inunda. Zertan ari gara? Gauza gartzen. Non? Dendan. Erosketak iten. Eroskin. Bat karroa eta beste Umea eta... Bai, dena esan da. Ez horretzea zatean, baina umea karroa, erosketa... Hartu lekue.
Bai, nik ez dut entzun. Elementuak bazte dut. Bai, ez dut entzun. Zona, Ikea imintzia modukoa, gero gu montatu beharrekoa. Zugandila? Ze lehenengoa? Bai. Zugandile guzkitan. Hori da. Bi, berroina puntu, haupa zuek. Zuek prest? Bai. Bai, bai. Gu ikusteko desiatzen. Artulekua, niko eta leire bestaldean. Ja ba, 3. erronda, denbora. Liburu bat, irakurri. Kapitulua. Periodikoa. Bai, eta? Periodikoa irakurtzen, periodiko rekortatu. Idatzi. Artikulua. Kazetaria. Egin amane? Erreportaia. Elkarrizketa. Berri bat. Bez? Notizia. Zutabea. Irudia. Orrialdek. Bai, ondo, bigarrena. Zakua erama, olentzero. Ez. Lapurre. Bai, eta? Lapurre zakua ematen, o lapurra Lapurra. Lapurtzen. Eta ies egiten. Eta hori Iesean. Bizkor? Tuneletik ateatzen. Ez. Nola egiten du? Sugea. Ez. Narrastia. Hori bai. Krokodilo. Krokodilo. Krokodiloa norbait Krokodilo jaten. Koska egiten norbaiti. Jotze. Ikirilari bati, o... Eraso egiten ondo. Eraso. Ba, eta? Irakurri, horria rekortau, periodikoko horri bat. Horrialde bat, periodikoko idatzi. Artikulu bat idatzi. Denbora pasak. Ikaera aldera joan da. Egunkariko denbora pasak egiten. Ondo, Kokodril ikusi eta Tarzan. Datoztu, Bai? Tarzanen pelikule zarrak. Borrokan berarekin. Tarzan eta Kokodril. Niri guzti dut horrela egin duela, baina gero eraso izan da. Zaplaziko bat. Plaz! Ba, beste bi eta beste berrogeina puntu. Eroglio. Krokodilo aipatu. Hori da. Eta eroglio. Hemetik dabil. Behien dau. Hementxe dau. Niko eta leire hementxe dau, bestak beste barritasunak dakartzalako eroglifikoetara, bai, da ikusi nahi du nola sufritze duten gure lehiakidek. Niko, leire, eroglifikoak, beldur barik, lehena hause, denpora, behatu ezazu barkuaren... Branka. Bikain. Brasil herrialde ikusten dugu, etorrek adierezen nahiko digu, ba, herrialde horren nazioarteko kodea zein den, kasunetan B eta R. Hanka bat ikusten dugu, branka, bikain, osan da. Eta nikok dio, non dago eroglio. Zatorrela ona. Niko eta leire, bigarrena denpora. Eliza batean bota zuen. Sagitario. Ez? Escorpio. Ez? Behien zer? Ahoa. Bale, baderantzunen zati. Biraoa. Bai, bai. Virgo. Zeinu bat ikusten dugu, zodiakoko zeinu bat, kasu honetan, Virgo. Gorik ez du bihar, bir bai eta ahoa behien. Bir ahoa, osondo. Berritasunak gaude badira, ongi etorriak, ez da? Bai. Egun puntu, Osondo. niko eta leirerentzat. Nara eta Carmele, pare bat eroglifiko seguntzat be, prest ez da? Lehenengo bat, denpora. Erori egin naiz mendi horretako. Damal, aldama. Ez, bestera batera. Maldatik. Maldan. Bai. Gaizki, txarto, Cervantesek gaztelera hitz egiten digu. Eroglifikoetan gaizki, mal. Non dago, Durangoko azoka da, barruan, dan. Maldan, osondo. Malek badez da imintziore matere bai. Maldan. Ahortxe bukatu, ondo. Ia bigarrena, denpora. Denda horretan egin behar dut. Ez. Ez. Armiarma ez. Marrosa. Resaka nola da, biera mona. Agea. Bai. Paragea. Agea, bai. Agea, denda horretan egin behar dut. Zein da? Masajea. Zein da, armiar hori? Garajea. Tarantula eta agea. Tarantula bat. Armiar handi bat, tarantula. Dan ez dugu behar, labez. Tatu eta agea, bekuek. Ostea, tatuagea. Beste pare bat segundo, falta den. Bai. Ondo alere, eh? 50 puntu. Ondo. Estamos, nahiara mane? Eroglifikoei aurre egiteko prest? Bai. Ba, lehenengoa, zuek, denpora. Haiek izan dira gaur ere, Asterix obeliz dago. Obeliz. Bai? Izan dira gaur ere.
Ze? Obe, ez, gaur ere. Obe bat erantzunaren zati? Obeak. Bai. Obe, lix ez dugu behar, obe eta bi obe ikusten ditugu. Orduen bi obe edo pluralean. Ba, obeak, kasunetan. Obeak, oso ondo. Eta lehenbiziko omen da zailena, beraz? Ia, bigarrena, denpora. Askatu egin zaizkit. Nor da? Ustait. Nola dago? Nola dago? Lo. Lo bat erantzunaren zati. Bai. Lokarriak. Bai. Aktore oso ezaguna Jim Carrey eta lo dago. Lo, karri, bidaude, lokarriak. Bale, ondo. Jolastu, eta asmatu, 1 puntu bikote. Niko Leire, komodin bat, beharko genuke ez da? Bai. Ba, horretarako prest. Miluzeko eskua, lehenbiziko erronda. Eta honela dio. Krema ematea garrantzitsua da. Kondairaren arabera, Londresko dorretik ze hegazti desagertzean eroriko da erresuma batua. Ontza, usoa, belea edo belatza. Belea. Dor dauz, bele batzuk bizi dienak erregi baino beto. Bai, ez da? Bai, bertan behien da zainduta. Ondo. Bokala? Aurrera, entzun? Eta galdera dio, norekin batera entzun dugu Pirate Sound sistema taldea. Zo, tremenda jauria, txarango, kumbia queers. Kumbia queers. Zo. Tremenda jauria. Oso ondo. Bokala? Eta aurrera. Zer ez dago egina, irulegiko esku. Atxeden hartu ez da. Zilarra beruna, urdina brontzea. Brontzea. Bokala? O. Zeitzik ez du abesten. Eskua, miluzeko eskua, ja. Performanzi gabe, Bai. Sortu beharko genuke. Jarri gurekin harremanetan, zuek. Mesedez. Publikoa. Ez da populismo, Behar zaitu ustegu. Olaia Inziarteren ardura da berez, berak eskatu zuen abolizioa, alternatiba ere ekarrezala berak. Hori da. Dena dela. Adarraren ordezko bat. Hori da. Niko Leire? Jarraitu. Askatu. Saiatu. Kolore hartu nahian, tomate gorri bukatu. Gero azalak memoria du. Ondo! Komunia. Ondo! Nara eta Karmele, iaztagoen eskuratzen duzuen, bigarren eskuak dio, itzultzean, sofan egin beharko dut lo. Lehenengo ronda. Zenbat apostolu daude, Oteizak eginiko Arantzazuko santutegiaren fatxadan? 11, 12, 13, 14. 13. Errobotea. 11. Errobotea. 14. Lekua zegoen da? Nire 13 juro ponun, Zeban guardista, ze ondo sartu dan, Naro, Karmele, musika purtsuet. Ba, zuzenean, Debuskiz taldearen abestian zer eskutatu dugu? Zerue. Abestu egin duzu da? Oso ondo. Kriston mare jarie. Bokala? Ba, aurrera. Ze urtetan gertatu zen Barbenheimer fenomenoa? 2020, 2021, 2022, 2023. 21. Errobotea? 2020. Errobotea? 2023.
Barbie eta Gertatu Oppenheimer berritsua da, bai. pelikulak, bai. Estrenatu zirenean. Bokala? Askatzeko aukera, Niko Leire. Urrengo ronda, Naroa Karmele. Beste kanta bat. Meredith, zelan zan? Ai, nola du izen entzun duguna bestiak? Beach, Lover, Mother, Sinner. Meredith Brooks. Hau, irratizun jartzen duen. Eikana zuen kantuak... Modera. Moder. Lover. Beste robate bat. Sinner. Bitch. Bitch! I'm a bitch. Bai, bukalik ez. Azken erronda, Adidanok, komaina jokoan. Naroa Karmele. 6 izendu argazkiko sagu idazleak. Jeronimo Gouda, Jeronimo Txegar, Jeronimo Stilton, Jeronimo Cheshire. Stilton, no? Stilton. Eta bokala? Eta? Itzultzen, sofran egin beharko dut lo. Bai, esan ningo dugu. Esan. Etxetik joan eta amak gela gimnasio bihurtu. Bai, Oso ondo! Komodina! Oso ondo. Izan bezure kasuek? Ni etxean nintzela. Ba. Jo, bueno, venga. Gimnasia egin behar dut, eta... Bai, ara intartetxo baten gurasuen etxin egon zara. Ez broma, bai, eta oso pozik, Eta, bai, zure gelie existitzen da? Mantentzen da, bai. Ondo. Esperantza bat zuten, akaso noiz bait, kabira buelta egingo zen. Nahi gara mane, zuek kabian oraindik, ez da? Bai. Eta guztua. Eta gurasoek etxean, ados, segi dezagun lanean, komo Emilia orain? Nahi baino gehiagotan gertatu zait. Ze filmek irabazi zuen film onenaren Oscar saria, 2017an, Moonlight, La La Land, Dunkirk, Green Book. La La Land. Moonlight. Oso ondo. Bukala? Eta entzun? Noren omenez egin zuen Xabi Aburruzagak abesti hau? Txupinerak, pregoilariak, konpartxak, Marijaiaren omenez. Konpartxak. Marijaia. Pin, pirin, pin, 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 pin. Bai, txupinerak. Bai. Hor argia horatzen da. Bokala? Aurrera, nola du izena Eskozian famatua den oial honek? Prompon, tuntun, tipin, tartan. Superfana nahi, honena. Bizkaitarrek baduzte joera, bai. Bizkaian gehiago esango. Benetan? Ba, oso gozu da. Tipin. Hori batzuk izate dute, bai. Zeuk. Tartan. Tartan. Tartana, bai. Bokala? Nahi baino gehiagotan gertatu zait? Ez. Ba, nahi ara eman entzun. Nor entzun dugu Me and My Bobby McGee abestian. Tina Turner, Wanda Jackson, Stevie Nicks, Janis Joplin. Tina Turner. Wanda Jackson. Janis Joplin. Mesedez. Bokala? I. Nahi baino gehiagotan gertatu zait. Aukera, bigarrena lortzekoa.
Beta... Ez, zindu izan. Bai? Ia esan du. Hasi ba? Bai, aldu. Betaurrekoen bila ibili. Ezin da izan. Segi? Eta bere gainean... Erori. Eduki. Eduki. Azken erronda. Nahiara, mane. Azken erronda. Non dago herritarrek patata deitzen dioten eskultura zoragarri hau? Musikan, Zornotzan, Galdakaon, Gernikan. Non? Musika. Zapatere. Non? Zornotzan. Bueno, eski. Erdi zen. Biribiligunean. Bale, bokala? Eskia. Hortxe zegoen? Eskatuko dugu. Bai, noski. Betaurrekoen bila ibili eta buru gainean eduki. Bai! Bigarren komodina zuentzat, eta markagailuak alidanok, Nikolai 330 puntu eta bi komodin, 270 eta komodinan Aroak eta Karmelek, Naiara eta Mane 250 puntu. Bazein da zuzena. Adi, hiru taldeak, markagailuak nahiko parekatuta, talde bat agurtu beharko dugu, proba hau eta gero, Nikolaire, zeu kasita, lehenengo errondan, Errusiarekin muga egiten dute. Ukraina, Txina, Mongolia, Kazajistan, Turkia, Bielorrusia, Finlandia, Letonia, Moldavia, Afganistan eta Estonia. Ukraina. Ekialdean egiten du muga. Letonia. Ekialdean, honek ere? Estonia. Gauza bera? Txina. Ipar ekialdean. Mongolia. Txina eta Errusia artean dagota. Bielorrusia. Kazajstan. Iparralde osoan zehar. Azkena? Komodina. Eta komodinak Finlandia ipatu du, 250 puntu. Ondo erabilia. Naroa Karmele, bigarren erronda, zeuek hasita abiatuko dugu. 19. mendean jaio ziren. Marie Curie, Martin Luther King, Montserrat Caballé, Emmeline Pankhurst, Virginia Woolf, Che Guevara, Winston Churchill, Groucho Marx, Mahatma Gandhi, Agatha Christie, Albert Einstein. Marie Curie. 1877an. Virginia Woolf. Bikain. Einstein. Martin Luther King. 1929an jaio baitzen. 20. mendeko ikono ezinbestetako bat. Naiara, Mane? Groucho Marx. Bukaera aldera, 1880an. Churchill. Oso ondo, 20. mende hasieran ezinbesteko izan zen pertsonaial ere. Naiara, Mane? Agatha Christie. Groucho Marxen kintoa. Komodina. Emmeline Pankhurst, sufragista, oso ezaguna. Azken erantzuna, Naiara, Mane? Puntu dena jokoan. Bi ez dira zuzenak bat bai. Bikote? Montserrat Caballé. Abeslaria. Sopranoa. Ja, erreziren da, 33an jaioa. Niko Taleire. Komodina. Eta komodinak, Gandhi argitu du, 150 puntu. Eta hirugarren erronda abi, jakin nahi duguna da, suge motak dira. Tuatara, suge gorria, gekoa, kobra, anakonda, mapana, tenia, pitoia, mamba beltza, boa, kraita.
Nahi eramane? Kobra. Anakonda. Galanta. Zue gorria. Pozitxua. Nahi eramane? Pitoia. Luzea. Boa. Mamba beltza. Afrikako zuge oso pozitxua. Zoitxua da. Nahi eramane? Gekoa. Muskerraren antzeko narrastia da, hau. Ez da zugea. Niko Leire? Mapana. Bai. Naroa Karmele? Tuatara. Muskerraren antzeko narrastia hau ere. Niko Leire? Kraita. Osondo. Bikain. Beste 1:50. Atan Donostiara. Eta markagailuak ondela geratzen dira 620 puntu. Atan Donostian, Usurbil, Zubieta, 220, Ernialde eta Lozan 280. Naiara Tamane, saiatu gara ba. Bai, baino... Narrastien pare aurrera egiten. Zertatu da? Ez da izan? Hasi ondinga, baino gero. Bueno, hemen garrantzizkoa. Gustora aritu zarete? Bai. Guk ere ondo pasa dugu, Zuekin. Kuadrilakoek ere ondo pasa dute. Bai, ez da. Esperientzia laburra, orain, geratzen dena, Portaventurara bidaia ordaindu alizateko. Beste bat etorriko da. Biaiak etortzeko. Izenatuko ditugu hementxe? Bai. Nortzuk? Bota. Betarkokoa. Izenak? Lorea eta June. Lorea eta June. Hemen espero zaitu zegu. Naiara man eskerrik asko gurean Kerkesko! Aurrera ba, veteranoek, Koloar, Niko eta Leire. Naroa Garmele. Bi aldeak pozik ez da? Bai. Oso, Publikoa ere pozik? Aspaldiko partez, ilazki. Klasiko bat, berreskuratu. Jarraian dator. Soka! Soka! Goazen soka tirara. Naroa Garmele, zuek erantzuten lehenak. Hartu lekua, mesedez. Oso ondo, Eta denbora. Ze izen hartu zuen Robert Francis Prebostek aita santu bihurtzean? Pasa. Leon, zenbat adar dituzte sarrioek? Bi. Ze izen du Europa eta Asia bere izen dituen Istanbuleko itsasarteak? Bosforo. Urraz gain, ze beste fruitu lehor darama romesku saltxak? Entxaurra. Almendra. Egila. Shakespearen ze obretan ageri dira Montesco eta Capuleto familiak? Paso. Romeo eta Julieta. Ze intsekturen izen zientifikoa da Musca domestica? Kakalardua. Eulia. Ze mendilerrotan dago Xoxote mendia? Aralar. Izarra itzen. Ze organ hori eragiten dio neumoniak? Birikei. Ondo. Ze magnitude neurtzen du kilopondak? Presioa. Indarra. Zein izkirekin da ezaguna Charles Xavier superheroia? Ixa. Oso ondo, X-Men, bai? Zein astroren jainkosa da Selene? Paso. Ilargiarena. Ze herrialdetakoa da berriz burrata gazta? Txina. Italiakoa da. Zein pelikulatako protagonistak dira Dennis Zuko eta Sandy Olson? Paso. Grease, zein herrialdetako izan zen Galdu berri dago dantza baina. Grease hori. Una moduz? Ondo. Sokatirerako entrenatu apurtxu bet, baina programan oso ondo, Naroa Karmele, ez egon zain. Ataunek eta Donostiak azken aldian izan den miluze bikote finena eman dua. Leire, Niko, nagusitasun erabatekoa. Bai, ez genuen espero, Ari gara finala jokatu eta jokatu, dirua pilatu eta pilatu. Oso ondo. Helbururen bat oraindik ere badago, konkistatzeko, ez da? Bai. Zaku, Besterik ez daukagu buruan orain, Kopurua, buruan daukagu? 27.000 hola. 27.000 eta 100 euro ere, bai! Lehen tiraka aritu dira orain bultza garitzeko preste. Publiko ona, Tolosaldea, Deba, Ondarroa, Eura. Zerrik asko.
Publiko oso namuk hemen, eta etxien publiko onak zuek barik eskara ezer. Cesari, populismarekin hasi gara, boro bildu ezagun, ezta? Aplikazioaren momentua gurekin bat egiteko unea, eta finalean guztiok bat egingo dugu, eta badakizue sari mundialak, kamisetak, eta egonaldiak landetxetan eta bar, zuek gurekin bat egin. Bide batez, oraindik nik eskuratu ez dudan kamiseta. Ah? Lehenago izango dudan kanpoan batek? Bai, XXL beti sobraten da, egongo da. Boat. Lehiretaniko. Bueno, esaire erromatar batek dio, hitzek egan egiten dute, idatzitakoa geratu egiten da. Esango nukenik gizakiaren asmakizun onenetaikue hizkuntza izango dela, eta idatziz jartzi eta hori dana. Alegia kontuz WhatsAppen eta ze idazten zuen. Hori bebai, Ezta? hori kontuz. Lehireniko, euskaraz edigarenean, ze alfabeto erabiltzen dugu? Alfabeto latinoa. Munduan, beste ehunka daude. Lehiretaniko. Sorte hon, alfabeto latinoa erabiltzen dute. Denbora. Armeniera. Bai edo ez? Ez dakit, igual ez. Bueno, ez dakit. Bai. No, seguro. Indonesiera. Ez, uste dakit. Indonesiera. No, seguro. Bueno, gara aldatu hori dudan zen da. Kantonera. Ez, txino. Estoniera. Bai. Hebreera. Ez. Greziera. Ez. Ez. Macedoniera. Pentsatzen baietz. Bai, ala, nik uste baietz. Igual, ez dakit. Esperantoa. Bai. Afrikansa. Baitare, holandesa. Bai. Ukrainera. Ez. Baina, lehenengo Hawaiera. Hawaiera... Igual bai. Ez nahu seguro. Espaldi ez. Ezen jarriko eta gero indonesiera eta... Igual nik uste baietz da. Bai. Estatu bat Vale. da. Vale, eta... Egiaztatu egingo dugu. Bai. Biak bakarrik. Lehenengo biak izango dira. Ez? Nik uste indonesia badura, bastante konfiantzak. Baina nik uste dena tailandesa eta horiak atera zela. Bueno, hola probatzeu eta gero beste egiaztapen da. Vale. Biakak? Ba, bat ondo zen eta ez dira gaizki. Zer atzu indonesiera baietz? O armeniera? Eska nik uste indonesia badala. Bale, ba, indonesiera eta beste bat batu behar. Balengo gola egiaztatu eta hola balima da gero hawaiera aldalta jazta bat bakarri balima. Vale. Vale. Akatz bakarra. Hawaiera aldatzen da. Venga, vale. Bai, venga, a ver. Ba, ya está, horixe. Vale, digo Macedonia. Nik uste eta dikondo da, Bai, a ver, bueno. A ver, alare akatsasko ezen ditu, osea que... Bueno, hau beto xoko. Bai, hau beto. Lehiretaniko, urrezko galdera. Obabakoak liburu ederra hauetako 2 hizkuntzatara itzulita dago. Denbora. Atxagaren Obabakoak. Ni idea. Hizkuntza handio izan darra, no, bat, seguro. Kantonera. Hizkuntza raro bat, kantonera. Jendasko, zer hartu ditu. Ba, greziera eta kantonera. Venga. Ez ea. Ze moduz? Bueno, amaikakoa hobeto, baina urrezko galdera. Urrezko galdera... Hemen sortea batzutan aldera, 27.000 euro ditugu jokoan, Da dirua lortzen du hemen dabilenak, Hebreera, greziera, ez ezko eremuan jarri dituzue argi? Bai. Hebreerak 22 hizkiko alfabeto propioa baitu, eta grezierak, pentsa, bere alfabetoan lehen 2 hizkiak alfa eta beta ditu, alfabetoa bera izena du. Ukrainera ez ezko eremuan? 33 hizkiko alfabeto propioa du, bai. Kantonera? Honek ere berea, mandarin txineraren antzekoa. Indonesiera aldaketa egin eta egiaztatu dugu, beraz, ongi dago, baiezko eremuan? Hori da? Kolono holandarrei, eratorria. Baiezko eremuan estoniera. Alfabeto latindarra? Bikain?
Afrikantza, baiezko eremuan. Eta kolono herberearrak hemen ere. Esperantoa baiezko eremuan, Leiretaniko. Eta dirutsua pilatzen, Bai. Ezezko eremuan armeniera. Zondo, duela 1600 urte, fraide batek sortutako alfabeto propioa du. Dortxe, azken aldaketa egin dugu, hawaierarekin. Aldaketa zuzena bada guztia ongi dago. Hawaiera, ezezko eremuan. Gara, izan ere, jatorriz hawaiera etzen hizkuntza idatzia. Horregatik, alfabeto latindarra hartu zuten, Mazedoniera berriz zirilikotik adaptatutako alfabeto propioa duen hizkuntza da. Leiretaniko bikain €150 final osona eginda, eta bi akats horiek baina ukitu dugu, Eta urrezko galderan galdetu dugu, Obabakoak liburua, pilo bat hizkuntzatara itzulita dagoena, hauetako zei hizkuntzatara itzulita dagoen. Aukeren artean, greziera. Bai? Editions Ekremes argitaletxeak 93an argitaratu zuen. Leiretaniko, beste €1000? Bai? Eskuratuko ditugu? Kantonera, zuzena da? Ebrera, behar genuen! Leiretaniko! Baina oso fin! Eta batez ere jarraian beste finala jokatuta, ia €3000 irabazi ditugu. Bikain! Oso ondo. Zuek, segi izketan eta segi niluza ikusten! Bizarki bat!